Zuzenean gaude kooperazioa zizketan ari gara eta beste lagun bati esango diogu etortzeko. Maider, kasu honetan, seten Hegohaizea erakundeko kooperazio arduraduna da. Bidegabekeriei aurre egiteko kontsumo arduratsua da beraien lan ildo nagusia. Gurekin da Maider Arnaiz. Kaixo, Maider. Arratsaldeon. Maider, zuek nazioarteko lankidetza egiten duzu, ezta? Bai, hala da, guk besteak beste, hemen Euskal Herrian ere lan egiten dugu, baina gure lan ildoetako bat edo estrategia bat bada nazioarteko lankidetza. Eta batez ere Latinoamerikan egiten dugu, El Salvador, Guatemala, Mexiko, Chiapasen, Kolombia eta Ekuadorren. Eta nazioarteko lankidetza hori harreman eta errealitate bidegabeak aldatzeko tresna bat da? Bai, guretzat azkenean nazioarteko lankidetza tresna politiko bada. Hau da, guk batez ere bilatzen duguna da, errealitate eta harreman bidegabe horiek eraldatzea. Eta horretarako lehenbizi ulertu behar dugu ere gure edo hemen Euskal Herrian eta Europan ere bai, daukagun eredu soziala, ekonomikoa, politikoa azkenean beste herrialde batzuen espolioan dagoela oinarrituta. Eta horren inguruan kontzientziazioa sustatu nahi dugu eta gero praktika zehatzak ere bai hori eraldatzeko. Eta zein da beste herrialde horiekin, nazioarteko herrialde horiekin egiten duzuen lankidetza mota hori? Gure lan ildo nagusia esan bezala kontsumo arduratsua da eta orduan ekoizpen eta kontsumo eredua eraldatu nahi dugu. Eta horrek azkenean hanka asko dauzka. Adibidez, elikadura burujabetza sustatzen dugu eta bidezko merkataritza, finantza etikoak ere bai, ehungintzaren sektoreko langileen giza eta lan eskubideak defendatzen ditugu, baina baita emakumeen eskubideen sustapena ere egiten dugu. Eta hori guztia praktikan nola jartzen duzu, adibide bat eman dezakezu? Proiektu asko dauzkagu, baina adibidez Ekuadorren guk beste herrialde batzuetako erakundeekin edo elkarteekin egiten dugu lan. Eta adibidez estraktibismoaren aurkako proiektuak bultzatzen ditugu. Adibidez petrolerak daude, petrolera asko daude Ekuadorren eta lurraldearen defentsan egiten dugu lan. Hori adibide da. Galdera zuri zuzentzen dizut, baina agian zer behar da kooperatzaile izateko? Gogoa, sasoia, erdi gaxo baldin bat zaude edo ezin, eta zer gehiago? Nik uste ikasteko prest egon behar dela. Prestakuntza bat behar da aldez aurretik? Guk egin izan dugu prestakuntza aurretik iruditegi hori guztia kentzeko. Askotan pentsatzen dugu goazela hemendik jendea salbatzera edo irudi horiek dauzkagu denok buruan. Batez ere arraza jakin batzuetako umeak salbatzera goazela. Eta hori ere aldez aurretik kentzea guretzat oso garrantzitsua da. Beste testu inguru batean egongo da jendea, beste kultura batean eta errespetuz jokatu behar da. Orduan guretzat hori da funtsezkoa. Proiektu asko dituzu, eskuartean noski adibidez arropa garbia aipatuko dugune baldin baduzu, sare bat delako hori zuentzat, azaldu iguzu zer den hori mesedez? Arropa garbia kanpaina nazioarteko sare bada eta helburua da ehungintzaren sektoreko langileen gehienak emakumezkoak dira, haien lan eta giza eskubideak defendatzea. Orduan, ez dakit gogoratuko duzuen, baina duela 11 urte Bangladesen erori zen eraikin bat, eta bertan guk janzten ditugun arropak egin ziren, 1000 hildako baino gehiago egon ziren, eta azkenean inzidentzia politikoaren bitartez batez ere, baina baita mobilizazio sozialaren bitartez, arauditegia eta legeria berria sortzea lortu dugu, oso pixkanakagoaz, baina langile horien eskubideak defendatzearren. Maider, eta beste proiektu bat aipatuko dugu, Kolombiako Mujeres que Crean erakundeak feminismoa eta zaintza txertatzeko prozesu interesgarria ditu, ezta? Mujeres que Crean elkarteak emakumen partaidetza politikoa batez ere sustatzen du, eta horretarako ere feminismotik eta emakumen eskubideen inguruan egiten du lan. Eta
badute esperientzia handia zaintzak hainbat espaziotan eta haien prozesuetan sartzen, eta guk adibidez haiekin asko ikasi dugu eta hori gurera ere ekarri dugu. Zenbat urte daramatza zuen erakundeak lanean? Setemek 30 baino gehiago, 30 esango nuke, 80an jaio zen, Setem. Eta badira kategoria desberdineko erakundeak, gobernuz kanpoko erakundeak, lehen mailakoak eta bigarrenekoak, adibidez, hortan lan egiten duen lagun batek esaten zian, haurren, haurtzaroaren inguruko erakundeetan, nazio batuakin lotuak zeudenak, zirala, kooperatzaile dotoreenak, diru gehiago, oberen bizi zirenak, diru soldata handiagoa jasotzen zutenak. Badira kategoria horiek gobernuz kanpoko erakunden artean? Ez dakit kategoria hitza erabiliko nuke, baina hemen batez ere Euskal Herrian erakunde txikiak gara. Orduan gehienak oso txikiak gara, bertakoak, eta gero badaude egia da nazio batuekin lotuta dauden erakunde batzuk, baina azkenean hemen Euskal Herrian esango nuke behintzat deno jokatzen dugula pixkat liga berean. Orduan, ez dakit kategoria. Itziar eta Leireri ere galdetu dio. Itziarrek... A ber, Ados nago, berak esaten dauenarekin, Euskal Herri edorkidegoan behintzetan nogarela, baina, badago zor oso potenteak direnak. Medicos Sin Fronteras, esangote dut Anes bat, edo, horrek top liga baten, horrek guk ezin jogu anuntzio batein telebistan. Guk ez daukagu dirurik horretarako. Eta ukitxe ez dakit egingo bagendu, baina guk ez tekogu aukera hori diru aldetik. Eta hor badagoz batzuk, eta gero nazioarteko historian nik beste ikuspuntu badekot. Horrek ez dira gobernuz kanpoko erakundeak. Horrek gobernu erakundeak dira, baina gobernuak ez dabe betetzen euren lana, eta gobernuz kanpoko erakundeen dirua eramaten dute. Orduen hori horrela da, baina bada olako handi batzuk. Bai, nazioartean dabiltzen eta historikoak direnak, iragarkietan agertzen direnak, eta hemen Euskal Herrian lan egiten dugu eta jende gehienak ez du Setem ezagutzen. Baina aldiz ezagutzen du ez dakit... MSF, bai. Baina gaur zuek... Ondo daue bai egotea olakoak, Baina gaur zuek atera zarete gure iragarkietan. Beraz gaur zuek zarete handiak eta lehen mailakoak eta ezagunak benetan eskerrik asko. Baina dana dira beharrezkoak, hori behargi dago, dana dira beharrezkoak. Itziar, Leire eta Maider, eskerrik asko kooperazioan eta munduan egiten duzuen lanagatik, segi horretan. Arantxa, lehenbizikoa egin dugu, eskerrik asko, gustora gontzara? Bai, harin pasa zait, hori seinale hona da. Hori seinale hona da, ikasi dugun seinale eta ikusi dugun seinale. Badakizu, orain iragarkiak eta berehala Amankai Gaztañaga bere proiektu berriarekin.